Lurraren translazioa. Lurra aldi berean biratzen da eguzkiaren eta bere ardatzaren inguruan. Ni orain lurra naiz. Lurrak eguzkiaren inguruan bira bat egiteko behar duen denbora urtea da. Eta urte batek 365 egun eta ia 6 ordu dauzka. Translazioak, hau da, lurraren mugimendua, eta lurraren inklinazioak urtaroak eragiten ditu. Horregatik, hainbat ariketa, jarduera, denbora pasa behar da. Urte batek 4 urtaro ditu eta bakoitzak 3 hilabete irauten du. Orain, konparaketa ikusiko dugu. Udaberria martxoaren 21 hasten da eta 3 hilabete irauten ditu. Apirila, maiatza eta ekainaren zati bat. Udaberrian eta baita udazkenean ere eguzki-izpiak zeharkago iristen dira eta horregatik eguna eta gaua berdin irauten dute. Ipar hemisferioan udaberria bada, hego hemisferioan udazkena da. Uda ekainaren 21 hasten da eta 3 hilabete irauten ditu, uztaila, abuztua eta irailaren zatitsu bat. Eguzki-izpiek perpendikularki jotzen dute, beraz, ordu gehiagoz. Ipar hemisferioan uda baldin bada, udazkena irailaren 22an hasten da eta 3 hilabete irauten ditu. Urria, azaroa eta abenduaren zati bat. Ipar hemisferioan udazkena baldin bada, hego hemisferioan udaberria da. Negua abenduaren 22an hasten da eta beste 3 hilabete irauten ditu. Urtarrila, otsaila eta martxoaren zati bat. Neguan eguzki-izpiak oso zeharka iristen dira, ordu gutxiagoz jotzen. Ipar hemisferioan negua baldin bada, hego hemisferioan uda da. Eguzki-izpiek ¿Qué? Estás esperando. Udazkena A ver si sale otro. Ahora hago el mono, como que me he quedado petrificada. Venga, no. Espera. Ya vale. Vale. Espera. Ah, no, no he grabado. Graba.